Zortzigarren kuadroan utzi dio Etxeberriari. Jon, libre dauka. Frontisaren goi aldean jo, eta ederki Urriza. Ederki, artista bukatu du tantoa. Atuan hartuta, teknika aldetik eta egunero urtetik urtera asko ikasikodik. Bai, horrek asko ikasidik. Bueno, herramienta mundutik palatiken etorri guan, da, bueno, bai frontoi neurritan, da, zeitun eta bote luzeta, eta zeitun jarri guan. Eta, bueno, bere palako golpearekin mina hundilet, ez zilean aurrenetik. Eta baina haide, gehoz da finago egiten, pelota ja, bai. Azken pelotaka da Joni goiko koltsoi da joan zaio 16-8. Alde handia dago markagailuan. Tanto bat egin du Sakez Etxeberria hirugarrenak. Bat bera ere ez, Jonek orain arte. Sakea Jose Javierrek. Patxi sartu da airez, ez dio Urritzari kendu. Etxeberria hirugarrena, zazpian. Goiti bera jo. Eraman Patxik. Erditik orain Etxeberriak. Erki jarri du pelota 11. kuadroan. Urrizak orain ez du asmatu. Patxi defentsan. Erasoan Urriza. Sartuko ote da, txapa berriz ere. Lana inazten da. Bostanto egin ditu Etxeberriak berak, defentsa aparta erakusteaz gain. Atzera Patxik. Bila orain eldoen darra. Egitu du Etxeberria, baina tantorik ezin egin orain goz. Eskatu Etxeberria, baina gogorari etorri zaio eta ezin izan du. 9 eta 17. Markagailuan 8 tanturen aldea. Dirua 20.000. Oso nabarmen markagailua bera bezalaxe. Partidua ala ere gogorra doa. Jake ederra Jonek atela duena, eraman Etxeberria hirugarrenak. Ondo jarri du bien artean, baina hori eraman Etxeberriak. Oso zain jarri behar diote, errebote hori etekin ateratzeko gorriek, bere burua bota du Patxik. Aso Urrizak, Jon. Hori ezin, 18 eta 9. Eta tanto ontan nik ikusietan adek errestua, Etxeberrien errestua Patxi aidea hor atento jo berdik eta ez tek abiturein. Eta pelota egitea laukuadron eindik, botia. Pelota hori eta arranka barra zebik. Oso sake zaila eraman du hor Jonek. Urrizaren aukera, eragindu pelotak eta Patxirena kanpora joango da. Indarra handiko mutila da Urriza, palamotzean ibilitakoa, munduko txapeldun izandakoa amateur mailan. Galarreta enpresak eskaintza egin zion, denbora gutxian prestatu, debuta egin, eta gora datorren mutila da. Etxeberria. Urriza. Zeberio, hori ere bai. Ez da iritsi. 10 eta 19. Baina hori eramateko errekurtsuak ere erakutsi ditu Urrizak. Bai, uste baino gehiago intzeok barrua pelotak eta nola baita errebesakin tirazio golpia. Garbi ikusteko hor, Patxi nola eskerpaeteakin moitzea jutean pelota zabalea, baina. Amar eta 19.
Bote labur xamarra egin dio Joni. Arremate egiteko aprobetxatu du Urrizak. 20-10. Horrelako sakerik batera ezkero ez diote bueltarik emango markagailuari. Gaina erremontatutako saki, txuxen datorrena, eta, bueno, Patxi alegitu ekor bere buru bautata, baino, pekatu aurretik egin dazoan. 20-10, orain arteko alderik handiena markagailuan. Ez da erraza, finaletan markagailua hain nabarmen alde batera dagoenean buelta handiak ikustea. Apur batekin, bidali du Zabalera Jonek, eraman Etxeberria, baina bera zegoen tokira bidali dio gero Patxik. Eraman Urrizak, biak orain Zabalera abiatu dira, Urrizak nota du golpea eta tantoa Urdinentzat. 21-10. Bai, gile ezinezko pelotia nola harrapatuen Etxeberriak. Tirua 800.000 milari izango litzatekeena. Hemen konfiantzak gutxi ematen dute gorriek orain artekoa ikusita. Bai, eta ez dut gaizki jokatzeta gorrik, ikustek pelote haua eta partidua, bueno, ikusteko etziek hain zatarra, baino, tanto gai ditu gero itzen dana galderdi batea. Defentsa sendagoa erakusten ari dira Urdinak. Etxeberriak Zabalera, Jon. Eskemuturra berabilita. Etxeberriak gaitxe eramandu pelota hori. Jon, Urriza. Etxeberria. Lilla Patxi. Baina eskura eman gero Etxeberria hirugarrenari. Urriza. Ipareta egiten saiatu da, altura handia eman ez pelotari. Toki baldu Patxi. Ez zuen behar adinakoa pelota txapagainan jartzeko 22-10. Bai, Petriltxoa idiota sartudik, pelota seston. Ze efeto emate joan hor, Urrizek, eharki ikustek. 10 tanto lortu ditu iruindarrak. Defentsa handia egiten ari da. Eta tanto apukatzen badakiela erakutsi du. Behin baino gehiagotan. Zeberio eta Jon berriketan gelditu dira kantxan. Kanpo gatorri dira Etxeberria eta Urriza. Ederki bideratu dute partidua. Baina oraindik erdiak falta zaizkia bukatzeko. Finaletan ez tegerraxa izaten Manuel Bolta handiak izatea alako abantailak hartuta. Behin abantailak hartu ezkeo aurrekoek pixkanaka eusten jutek eta lehen golan nahi eusten da oso zailadek olako 12 tantoko betaja bat murrizten. Urriza kantxan da. Jose Javier Etxeberria. Azken aterako dena. Txapelik ez du Etxeberriak. Final bat jokatu eta galdu egin zuen 2007an. Hemenol Altunerekin. Urriza eta Lizasoren aurka. Gaiztotu egintzaio sakea. Eraman ala ere Jonek, eta hori sarera joango da zuzenean. Baikon txapai gitzen, jo. Suertea berak izan du alde orain. 11 eta 22. Beste pelota bat ateratzeko asmoa dute. Bai, ez ditu guztu hai, ez ditu behaiei gustatzen zaien pelota biletzen nahi, sesto hortan. Patxi Zeberio itzuli da aurre aldera eta bakar-bakarrik utzi du Jon. Berak nahi duena aukera dezan.
deserosoen bera ikusten dugu. Tanto bukatu orduko pelota aldatu nahian. Eta haren eskuetan utzi du Patxik pelota hautaketa. 11:22, oreka gehiago ikusi nahi zuten Galarretara hurbildu diren pelotazaleek. Ezker hormari txatxita sakatu du Jonek. Zabalera abiatuta Urriza, baina barruan utzi du Patxik eta ez du asmatu. Urrizaren txanda orain. Eraman Patxik eta tanto izango da. Bueno, bi segidan. Suerte apur batekin. Suerte apurra ez, asko model, asko. 12:22 oso urruti dituzte hala ere. Oraindik 7 tanto bukatu ditu Zeberiok, 1 Jonek, 10 Urrizak eta 5 Etxeberria hirugarrenak. Ordo abila Patxi. Ez du behar bezala pelota zigortu, baina gora joan zaio gero Urrizari. 13:22, aurkariek ere utsegin dezaketela ikusita, orduan txeagian ardezakete moral apur bat. Bai, Jone sakatzen txusen aideek, bastartzen pasatzen Urriza ondoa izego restatzen hor, goiko posturatik eta tantoik ez dikein joan dikan. Baina, bueno, gaizkire ez da gai sakatzen. Eta aurreneko aldiz, orain txegin dituzte 3 tanto jarraian gorriek. Urriza, Patxi beti gora, Goitibera, Urriza, Etxeberria. Eta gaiztoa jarri du oso. Aukera earki aprobetxatuik, Zeberiok indar pixka demanda bazako jan pelota horri eta beriai gehitu eta Patxi gainditu. 23 eta 13 eta armailetan bada, garai bateko pelotaririk Manuel asko ikusizke hau. Bai, launzarrak bai, aspaldikok eta bueno, gero hemengo lana bukatzaitunen trabeska bat hartu iberko ibalkarrekin kontu batzuk esan ez. Etxeberria hirugarrenaren sakea luzeegia izango da. Bigarrena aterako du Donestebeko mutilak. Eta armailetan daudenen artean penarik handiena. Final aurrekoetan azkena kanpoan gelditutakoak. Hortasun eta San Miguelek gaintzutzen ere. Oso gertu izan zuten txartela. Eta ezin gaur zuriz jantzita partidua jokatu. Azkena sakez egin du Etxeberriak 24 eta 13. Bai, lehenengo semifinalen Patxi Zeberiok eta irabazi intzilen, lan handilein ez bitantoz, usteia, eta bueno, biharrengo semifinalen berriz behaile gaixa. Eta hirugarrengon irabazten nahiko errez jardun, eta bueno, azkene buelta eman da Patxi eta behaile irabazi ziren, da horretik sartuetu finalea. 25 eta 13. 15 tanto falta zaizkie oraindik Urdinei, baina asko aldatu beharko luke partiduak. Bai, eta ikustetan adek Etxeberria, bere jokua Sakierekin ez dek, bueno, baina hor bastartu itek eta geroko pelota dakata asko aidek gurutzatzen eta mina handia egiten. Hor da Donestegarra, oinetara, idali dio pelota Zeberi hori eta hortik ez zinatera, 26 eta 13. Nik uste tanto mordoa da ina ere, ulabeak, Zortzi, atzelai batentzako tanto asko dekoik. Sakez bi bakarrik egin da izan da.